Kaixo, bideo tutorial honetan ikusiko dugu ze itxura hartuko duen o hartzen duen gure modelak behin gure erabiltzaile eta pasaitza sartuta. Bai. Horretarako badakizue hemen azalduko zaizuela gure erabiltzaile eta pasaitza ja jarri diteuta ikasle gisa zaudete. Orduan azalduko zaizuen horri izango da hauxe. Bai, itxura honekin. Bueno, lehenik eta behin esan, bi zati ditula pantalla honek hemen, ikustezue hemen ditut nire ikastarok, ze ikastarotan hau da, ze modulo edo ze horronkatan matrikulatuan nagoen, eta hemen eskubin badauket zabat, zutabe bat, bai eskubiko zutabe. Nahi izan ezkeoz, posible edet eskubiko zutabe hau izkutatzea. Bai, erakutsi, edo izkutatzea. Bueno, hemen ikastaron ikuspegi hau, baita ere modu desberdineta ikustea dauket. Txartelak, baina txartel modua, baina posible izango nuke zerrenda modua ikustea nire ikastaro guztik, edo laburpen gisa baita ere hemen matrikulatuta nagoen ikastarok. Nire ustetan txukunen eta politena izango litzeke txartel modu kontan ikustea. Vale. Orduan, ikastaro askotan baldin mazadete, hau da modulo erronka askotan baldin mazadete matrikulatuta, kasu honetan 3 bakarri daude, zerrenda luzegoa izangoa. Orduan, posible zue martxan daudenak ikustea, etorkizuneko edo nabarmendutako ikustea. Nabarmendu emate baldin maiot, ez da zer azalduko, oraingoz, guztiak emango jot, zenik posible dut esatea, bueno, bai, nabarmendutako ikastetxea da, hau bigarren hau ez, eta nabarmendu gisa jartzet, hemen izartxo bat, ikustezue, orduan, hemen nabarmendutako ikastetxek jarriko banuke, ikastaro jarriko banuke, hausia azalduko litzaiteke. Vale? Baina agian denak ikustea, pues ez da gaizki. Ordena baitere, hemen daukze beste aukera bat, azken sarreran arabera, oda noa sartu nahi zen, ze ikastarota sartu nahi zen azkena, edo izenaren arabera de ordezkatzea salkatzea baditeu. Vale? Horren, aparte gero ben goran ditezue hainbat aukera, zerbitzutan ikastetxeko posta eta ikastetxeko deia sartzeko aukera dezue, baita ere hemengo menu hontan ere ikastaroak, hemen beran aipatu ditudan 3 ikastaroek azalduko zaizkiu, ekitalditan agenda bat izango litzeketan nun gure modulo erronkaren baten azterketaren bat edo zerbait izan ezkioz hemen azalduko litzateke, goen klikatu ezkioz ez dakeu ezer jarrita. Aginte panela da, lehen ikusi deun ze hau, panel hau, eta azkenik home, hasierako horri holdenen itxura da, bai? Orduan, berze bueltatuko naiz aginte panelea, eta hemen dauzkezu ikustezuen bezala aukerak, beste aukera batzuk aipatu dituenago, eta interesante izango litzeken azken gauza izango dizuet, hemen norbean argazkien jartzea izango litzeke, hau da, ikusi profila aukeran eman, eta hemen norbeak bere pixkat historiala jartzea, eta hemen bere argazkie jartzea. Bai?